Kaixo, problema hau problema geometrikoa da. Marrastuta daukasun irudi honetan urdinduta dagoenaren azalera kalkulatu behar duzu. Irudia guzti simetrikoa da. 1, 2, 3 eta 4 simetria ardatz ditu. Esan bezala, horizontal bat, vertikal bat eta bi seilar, bi diagonalak dituztenak. Simetria ardatz horizontala eta vertikala hartuta, irudia 4 zati berdinetan banatuta geratzen da. Bakoitzean zati urdinaren azalera kalkulatzen badugu, bider 4 egingo genuke. Beraz, problema hau ebazteko bi estrategia erabiliko dugu batera. Alde batetik buruketa beste buruketa txikiago batzutan zatitzea, eta beste alde batetik simetriak erabiltzea. Kuadrante honetara mugatuta egiazta dezakegu azalera hau eta azalera hau berdina direla. Eta hemen txuri geratzen dena berdea honen tamainokoa dela. Erradioak 10 zentimetro neurtzen du. Orduan, bat azalera izango da karratu txiki honen azalerari 5 berbi zirkulo laurdena kentzea. Hau da, zirkulo laurdena da zirkulo osoa 5 da erradioa beraz, bider 5 karratu laurdena zati 2. Hori da abaten azalera. Abiren azalera, esan dugu abaten berdina dela. Eta berdearen azalera, ahiru deitu duguna, 5 berbi, karratu osoaken, 2 aldiz abat dela. Ondorioz, ahiruren azalera, 25, ken 2 aldiz, 25 ken 2 bider 25 zati 4 izango da. Eragiketak egiten baditugu zehaztasuna mantenduta, horrela geratuko da. Minus honek eragiten du bai honi, bai beste honi. Beraz, 2 bider espresio hau, negatibo bider negatibo positibo da, eta simplifikatuta pi bider 25 zati 2 geratuko da. Beste alde batetik 25 ken 2 aldiz 25 daukagu. Orduan, 25 behin. Azalera berdearen tamaina balio zehatzean, hauxe da, zentimetro karratutan. Orduan, azalera urdinaren balio zehatza, hau izango da azalera, totala, 4 aldiz, azpiro azalera. Orduan, 50 pi, ken 100 zentimetro karratu. Hauxe da erantzuna. Bilpasa dezagun egindakoa. Problema geometriko bat geniukan, simetria kontutan hartu ditugu, eta problema mugatu dugu kuadrante honetara. Kuadrante honetan azalera hau kalkulatu ondoren, bider 4 egin dugu eta eskatzen zitzaigun azalera osoa lortu dugu. Problema bere osotasunean hartuz gero beste erabatetan egin ahalko genuke. Irudian agertzen den azalera hau, azken finean, zirkuloaren azalera ken zati hau eta zati hau eta zati hau eta zati hau izango da. Zergatik, barruko zati horiek kanpoko horiek berdina direlako, hemen konprobatu dugun bezalaxe. Beraz, zirkuloarena ken urdinduta dagoena
karratu osoaren azalera ken zirkuluarena da. Orduan, hurrengo urratsa. Parentesi hau kenduta, zirkulu eta zirkulu bi aldiz daukagu ken karratuaren azalera. Ondorioa, azalera totala da bi aldiz zirkuluarena, zirkuluaren radio bost da, orduan bi aldiz pi bider bost berbi, eta horri karratuarena kenduko genioke, 10 karratu. Espresioa simplifikatuta, 50 pi ken 100. Eta unitatea, ze unitate? Zentimetro karratuak. Aurreko metodekin lortu dugun emaitza berbera lortu dugu horrela. Bukatutzat emango dugu problema. Orain zuretzan da. Problema geometriko berri bat daukazu hemen, saia zeite zebazten. Badakizu, ondo ulertu problemaren enuntziatua, aukeratu estrategia on bat, eraman aurrera, ez baduzu emaitza lortzen egin atzera, eta hobetu problemaren ulermena, egin problemaren eskema arreta gehiagoz, zehaztasun gehiagoz, eta eraman aurrera estrategia on bat. Eutsi gogor problema honi. Problema batzuk zailagoak dira beste batzuk baino, baina guztietan emaitza lor daiteke. Eta ez baduzu guzti zebazten ere, aurrera egin duzula kontuan izan. Ikasi duzulako. Aurrera ba!